Azkenik eta laugarrengo bikotea, Andoni Oruezagasti eta Uxue Kerejeta. 18 eta 17 urte dituzte. Zumarrako bikotea da. Hauek ni dakidana Orion eta Getarian txapelatea eta dure. Aurrera mutilak, neska mutilak. Minaz euskara laguna, hori altxorra duguna. Minaz euskara laguna, hori altxorra duguna. Bera da gure ondasuna, desberdin du hoi gaituna. Aberatsa izateko, ez ezan behar diruduna. Hori, aire! Eskolan alperrik, nik ez dut galdu indarrik. Triki eskolan alperrik, nik ez dut galdu indarrik. Ez naiz ibili bakarrik, txalotu ditain baterrik. Aberatsa sentitzeko, ez dut irutzan beharrik. Altzatza, hori teketa! Trikidoinua jateko, bertsoa ez dino beto. Trikidoinua jateko, bertsoa ez dino beto. Balio du gozatzeko, eta gozarazteko. Ez du irutzan beharrik, aberatsa sentitzeko. Horiek eta altza! Entzutarreta gazte, baixen harta bai emazte.
Entzun zahar eta gazte, baixen harta bai emazte, hiru bidez dira inbeste, ez hasi gehiago neske, hiruak uztartu eta aberatsa izan zaitezke.